Baina hau izugarria da, ez tensio ondiko momentua dira. Eta non eta kontxan gainera. Bai, urte guzti ontako prestatzen, eta bueno, hemen zerbait gaizki ateratzen bada, akabo, ez? Urteko porrota juten da. Hortaz hemen egotezea, 10 sentiduakin hor barruan, ez? Hortxe ditugu laguntziak, abiatu dira bai. Gure kronometro hori gelditu da, zuzendu egin behar da, erreferentzi hori ez da egokia, 8 segundu orantxe hartu ditut. Eta itxuraz beste epaila hortxe zen aldamenean, untziak oso ongi kokatuak zeuden. Bai, nik uste nahiko parian zegoela. Basitu dien San Pedro pixarba aurrera txego ziola, baino ez. Hemen ditugu, lehen txampan laguntziak, eta ez dakit baziratik zirban ez oten zerbait atzeratu. Pixka bat atzean geratu dela dirudi. Untzi erdi bat bai? Bai. Ez da, azteko modu ona hori. Ez, gaizki hasita oso zaila izaten ongi bukatzen, ez? Baina, agian txampa ez dut horren gogorra hartu eta oraindik denbora asko dago, hori errekuperatzeko, ez? Ai, jauna. Hemen ditugu laguntzia. Hurbiletik San Pedro, 2. kaletik Zierbena, 3. kaletik Orio, 4. kaletik Donibaneko arraularia. Hurbiletik entzuten duzue Fontan oiuak ematen. Gaurkoan gure teknikoek ez dute errestasunik jaso, Zierbenako patroiak bikuina bakarrik onartu du mikro bat eramatea, beste guztiek erabaki dute ez eramatea, untzi barruko tentsioa horrelako estropada batetan handiagoa delako. Bai, hori, detalle hori ez da, ez Euskal Telebista eta ez beste edo zeinei, gorrotoa zaiolako, ez? Baizik eta denak daukate barruan kontraseina txiki bat, ez? Agian arrankadak noiz eman, o serie txiki bat noiz egin. Hortaz, bakotxa bere sekretua jaso nahi du, eta hortaz ez da, konzentrazio pixar bate badirudi galtzea, ez? Mikrofonu hor dagoela, betire, ez? Eta hortaz, batzuk hartzen dute eta besteak ez. Orantxe akuarium gainetik ditugu aurrez aurre untziak, eta argi eta garbi Zierbena atzeraturik, besteak nahiko parekaturik, eta hortxe ditugu bai Oriotarren San Nikolas untzia eta baita ere San Pedroko Libia gogor, eta 4. kaletik itxuroso oso gogor baita ere Donibaneko arraunlariak. Oraingoz logika nagusi. Bai, hori gutxi gora bera, teorikoki ikuste zan, ez? Lauetan aulena Zierban atzela, eta ala erakutsi du, ez? Ateratik atzetik atera da, eta atzetik jarraitzen du, eta, tanda horrela bukatuko da, ez? Lehenengo puestuak beste 3 artean daude, ez? San Pedro, Orio eta Donibaneko. Hortxe ditugu, Orio eta San Pedro, 4. kaletik Donibaneko arraunlariak, hemen gure untzitik hartutako erreferentzia. Irudia batzutan badakizue pitin baten gainagarria zuertatzen dela, baina diferentziak handia direnean berehala nabaritzen da. Momentuz ez dago izugarrizko diferentziarik, hor dira 4. kaletik Donibaneko arraunlariak Juan Mari Lujanbioren agindutara. Egoki arraunean. Bai, ikusten daia palada asentatu dela, ez? Lehenengo txampa bukatuta, oraia jendeare lasaituta dago, ja bere ritmo hartuta, eta 3 palada berdintxo handi joazte. Ez dago alde handirik. Hemen ditugu San Pedro tarra. Eta mazazpi inguru. Bai, oraindik ere geizko, ez? Ikusten da poli-polik lehenengo txampati berant dijoaztela bakotxa bere ritmo hartu arte, ez? 34 inguruan horrela. Hemen dira Zierbenako gizonak, bikuinaren agindutara. Helikoptera gainean dute. Baina argi dago pitin bat atzeratu direla, eta horrelako estropada garrantzitsu batetan zeure burua atzean ikusten duzunean, akabo. Bai, izugarria da, ez du maten, baina, ez dut urte Zierbanari gertatuko zaiona, ez? Baina beste 3 artean irabaztea atera, eta zeure burua atzetik ikustea, hori izugarrizko ipurdiko izaten da. Zierbana, hor dago, gainean dago, eta, oraindik estropada asko geratzen da, eta, zerbait errekuperatzeko asmoetan hor dago, ez? Hemen dugu Jose Luis Erkizia helikopterotik hartutako erreferentzi bat, itxuraz Orio, estropada eremuaren erdikaldetik pitin bat aurreratu da, San Pedro baino zerbait aurrerago, eta Donibaneko arraunlaria 4. kaletik ere nahiko ondo.
Bai, hiruan artean, bueno, arrasto bat bota ezkio ikusten da triangulo giza egiten nula, ez, hirukotea, orduan hori jo pixka eta aurreago dijoa. Berak nik uste dut erreferentzio horiek, bueno, zaietzea pixka begiratu eta hor egoten dira, ez? Hementxe dugu, gure untzitik hartuta, badirudi Orio zerbait aurreratu dela, San Pedro Tarrak ere gogorrari dira, eta Donibaneko arraunlariak ere bai, bigarren kaletik argi eta garbi atzetik, Zierbena. 5 minutu pasatxo, estropada ziden ezkerostik, eta pantailaren ezkerraldean hortxe duzue, erreferentzia San Pedrok lorturiko marka, 1981 urtean, hau da, denbora bikaina, 19 minutu, 36 segundu, 37 euneneko. San Pedrok du, Donostiako estropada nagusi hauetan, marka. Bai, egun bateko rekorra igaz egintzun San Pedro, denbora izugarri hona izan duzen, 2 urtekoa pasaitarrak daukate, 2 egunekoa, eta bueno, aurten ere ikusten da San Pedro, naiz eta jende pilo bat aldatu hor dagola, ez? Erregulartasuna handia frogatu dute gainera Julian Ozaren gizonek, denboraldi osoan zehar Joselu Izerkitzia, agian horregaitik diru ere beraien alde kontutan hartuta, kontxa atariko test horietan, bai zarautzen eta baita ere Santutzin bandera lortu dutela. Bai, besteak ikusi da irregalartasuna handia ebili dutela, ez? Estropada batean hori jo, besteak Donibanekoak, San Pedro sartzezan, arraun ere horri ibili da, Espainiko txapelketan eta bar, hortaz, denetan berdintxuena San Pedro ibili da. Ikusten da, bueno, indarrez oso ongi daudela, eta betikan gora heldu dela prestakuntza, ez? Hementxe ditugu gure untzitik hartutako irudiak, Urbiletik San Pedro, pitin bat aurrerago estropada eremuaren erdikaldean Orio, Kortaren gizonak, 4. kaletik ikusten da baita ere, Donibaneko arraunlarien La Navarra trainerua, hementxe da, Fontan, jo eta ke, ez dago horrez txantxetako gogorik,